Taldeko zazpiak eta 2 minutu, B-seriekoarekin egin bezala, bizi-bizi egingo dugu A-seriekoa, jada laister hasiko da jaialdia, eta hemen gauza ugari daude egiteko egia esan, lehenik eta behin, gogora ezagun betiko formatuan jokatuko dela txapelketa, bi kanporaketa, final aurreko ligan 3 bikoteko 2 multzo, eta finala hilaren 28an izango da honek ere balio beza B-seriekoarentzat, ez dugula lehen aipatu, eta gogora itzagun bikoteak Artola eta Salaberri lehen bikotea lehen urtean ere elkarrekin jokatu zuten, Artolaren lesio baten ondorioz norgehiagoka erabakigarrian ezin izan zuten finalera sailkatzeko partida osatu, eta urten ziur erreibindikatzeko gogoz, aldarrikatzeko gogoz irtengo direla, egia esan Salaberri ez da punturik onenean iristen, eta horrek behar bada baldintzatu dezake zerbait, aurrean Iñaki Artola uda ona egin du, ikusiko dugu ea zenbateraino den gai Salaberri atzean laguntzeko, eta ikusiko dugu ea bikote honek zer eman dezaken. Zubizarreta eta Albisu Ataundarren bikotea osatuko dute biek ala biek, iraitzentzat aukera polita izango da, gaurko partida irabaztea jada handia litzake, Albisurentzat berriz ere ederra, batetik herritarrarekin irabazi eta bestetik berriz ere torneo handi bateko finalerdietan sartzea polita bailitzake. Atzean Jonanderrek dominatzen badu eta aurrean iraitzek tantoak amaitzeko gaitasuna badu, zergatik ez, bikote honek ere gauza politak egin ditzake. Dario eta Rezusta behar bada txapelketako bikoterik arriskutsuenetako bat, batez ere Dario 16 partida daramatzalako jarraian irabaziz, eta atzean Beñat Rezusta oso sendo ikusten dugu azken bolada honetan, eta naiz eta Masterseko finalerdietan ez zuen sartzerik izan, hortxe, beti bikote sendoa osatzen dute Dariok eta Rezustak, eta Peio Etxeberria eta Marti Jau ez da kolpez hautsiko duen bikotea izango, Peio orain oso momentu honean dago eta olatu hau baliatu beharrean da, Julen Martija ere partida onak jokatzen ari da, garbi dago, aurrean Peiok jokoa bizi mugitzen badu eta atzean Julenek betiko bermea erakusten badu, bikote hau ere oso kontutan hartzeko dela. Jaka eta Iztueta, atzean Martxelentzat beste aukera bat, jada lehen mailan konsolidatuta dagoen honetan, aurrean Jakak ikusiko du, ea zenbaterainoko inspirazioa duen, atzean zenbateraino laguntzen dio Martxelek, baina hau ere bikote oso ona. Larrazabal eta Mari Ezkurrena, behar bada ahal gehien duen bikotea, txapelketa osotik, atzean Jon Mari Ezkurrena Mastersa irabazi berritan eta sekulako 2 partida jokatu ostean iritsiko da Logroñora, aurrean Larrazabal ere une oso gozoan, naiz eta Rezustarekin ez zuten finalerdietara sailkatzerik izan, bikote orekatua osa dezakete. Bikoterik interesgarriena Altuna eta Ezkurdia, ea zer moduz moldatzen diren bi hauek, behar bada Aspek azken urteetan izan dituen bi aurrelaririk onenak eta lehiakorrenak, finaletan behintzat gehien sartu direnak. Atzean, ea Joseba zer moduz moldatzen den, Jokinek aurrean ziur maila emango duela, eta gogoz naiz bikote hau ikusteko. Eta azkenik Zabala eta Zabaleta hauek ere ikeragarriko bikotea osatzen dute, behar bada Zabaleta ez du momenturik onenean harrapatzen, Javi Zabala momentu honean harrapatzen du txapelketak, eta atzean Jose Javierrek agintzen badu, dakigu aurrean Javi zertarako gai den jokoan hasteko. Eta goazen orain pronostikoak egitera, Artola, Salaberri, Zubizarreta, Albisu. Nik hemen Zubizarreta eta Albisu emango ditut favorito, honen beste taldean Altuna Ezkurdia, Zabala Zabaleta eta Zubizarreta Albisu geratuko lirake, eta Dario Rezusta, Etxeberria, Martija. Nik hemen Dario eta Rezusta emango ditut favorito, eta honen bestez Jaka Iztueta, Larrazabal Mari Ezkurrena eta Dario Rezusta geratuko lirateke. Eta beraz, A multzoan nik Zabala eta Zabaleta ikusten ditut finalera sailkatzeko favorito, B multzoan berriz Dario eta Rezusta, eta finala beraz Larrazabal eta Mari Ezkurrena ikusten ditut, Larrazabal eta Mari Ezkurrena, beraz, Larrazabal Mari Ezkurrena, Zabala Zabaleta, eta hemen Larrazabal eta Mari Ezkurrena ikusten ditut favorito. Beraz, ikusiko dugu ea zer gertatzen den, txapelketa polita da, Errioxarrek ziur astean zehar gozatuko dutela, eta ea zer gertatzen den guk gaur gauean, Zubizarretak eta Albisuk, Artola eta Salaberriren aurka jokatuko duten norgehiagoka horren analisi egingo dugu.